mendia gabon, bai. ezkerrik asko etortzeagatik. Zure egon bidatzeagatik. Barakaldon zen duten errepublikaren eguna. Bai, bai, bueno, gaur eibarren eh, eh, ziurazki ospatu egon eh, dira gure alderdikideak, ez? Eh? Uh -huh. Baina bai, pasadan larun batean egon nintzen barakaldoko kideekin ospatzen errepublikako eguna. Momentuz erregedun errepublika, hidroiemendia. Bueno, gaur egun ez daukagu errepublikarik Espainian, ez? Ba, bai, baina no, aldarrik apena erregeduna. Bueno, guk eh, errepublikako balioekin bat gatoz, ez? Uh -huh. Eta azken finean e, gure alderdia hango garaiak bizi izan zuten eta burrukatu egin zuen oso gogor errepublikaren alde, ez? Eta gero diktaduraren, ba bueno, efektuak sufritu egin zituzten gure alderdikideak, ez? Sí. Eta oso urte gogorrak izan ziren. Errepublikaren alde borrokatu zirenak izan ditu gogoan gaur martxelo berriako zuzendariak entzun ezazu. Bale. Gaur aprilaren malau da, Errepublikaren eguna, Espainiako Errepublikaren eguna, eta neustu badela egune egokia gogoratzeko eta e, omentzeko gogoan edukitzeko orduan Errepublikaren legalitatea eta legitimitatea defintetu zituztenak, bai, bai Espainiako Republika eta bai Euskal Herrian defenditu zutenak, ego Euskal Herrian defenditu zutenak. Beti izan du, horretzitetea jakiteko nolako harramana izango zuken Republikak Euskal Abertzaletasunarekin, mila an Masaien Frankok estatu kolpea joez balu, edo altxamendua ez balu. Eta ikustea urrengo urteetan, urrengo markadetan, nolako harremana izango zuken. Zebatainoko autonomia edo, zebatainoko soberetasuna, nartuko zuen Espainiako errepublikak eguzkale herriari. Ez dugaztu behar, mila e, beharretzen da oita marrean, abuztuaren oita mazazpian, Donostian errepublikan aldeko ituna sinatu zenean, gazteleraz Pacto San Sebastián deitzen den hortan, jeltzaleak itzirela egon, eta zaurazki horren ondorioz, eta horren zigor moduan, Espainiako errepublikak oita mazeiko frankoren, estatu ondoren, sei hilabete pasatzituen Eusko Jarlaritzari baimena eman gabe, eta Jarlaritzak sei hilabete berandu e, sortu zen Zegorazki Errepublikaren zigorre edo mendeko moduan, jeltzaleak etxirelako egon donostiako itune horretan, Errepublikan aldeko itune horretan, horretik ikudet e, beti kurusia eta jakiteko nolako harreman izango zen bi parten artean, baina hori aldeo aterutxeta gaur badaguna omentzeko bere bizitza erekin, e, Republikaren defensa ordentu zutenei. egin. Hori zen, Martxelo, eta zer iruditzen zaizu nolako harremana izango zuketen errepublikarrak eta bueno, abertzaletasunak. Gaur egun ezin, ezin dugu jakin, ez? Hori momentu historiko hori eten egin zen eta amaitu zen, ez? Baina egia, egia da, e, pnv errepublikaren alde jote, jotzeko e, ezen euren lehenengo asmoa izan, ez? E, euren lehenengo asmoa izan zen, eh ba Esteiako estatutua egin eta ba bueno lotuta eta baseu koketeoak e, Frankorekin, ez? azken, finean, azken momentuan Prieto, eh sozialista izan zen ministeroa hartu zuen eh ba bueno alako e, gida eta konbentzitu zuen eta horbait ere oso garrantzitsua izan zen lehendakari agerriaren e, posizio politikoa edo, edo argitasuna, ez? Eta azken finean posible izan zen Gernikako estatutoa izatea eta lehenengo Eusko Jauraritza izatea, eta dugure lehenengo momentu historikoa komunidade politiko bat bezala, ez? Eta hori izan zen gure oinarrizko e, legea, ez? Lehenengoa. Egin dezagun gaur egunera, beste prieto bat dizut eta jarreko dizut mai gainean Charlie Prietoren aurkako salaketa anonimo bat ari da ikertzen fiskaltza honetan, e, peseko egoitza batetako obrak berak parte hartzea zuen enpresa bati eman zizkiolakoan edo. Gaur agerraldia izan duzu beste gai batzuk direla medio ideia eta esan duzu, bueno, ez ez argudiorik ikusten ez Charlie Prieto dagoen tokitik entzeko, gainera horien ez daukalak argurik alderdian, ez duzu leinolako zalantzarako tokirik ikusten. Begira, e, normala zan, e, ziurtasun neurriak hartzea, garaiaietan, haietan, eta zegoen e, bizirik eta indarkeria zen normala, gure herriko etxeak e, egun bat eta edo bestea, e, ba bueno, koktelekin e, zua hartzen zuten, zu gazetari bezala pilo bider e, seguraski albistea eman duzu, Eta ez bakarrik alderdi sozialista, baita ere PNV, baita ere alderdi popularra, baita ere komunikabideak herri honetan, eta Espainia osoan jaso dute olako neurriak, ez? Jaso izan behar dute. Gu gure, ez, gure barruan dana ondo, ondo dago, eta gure, gure dispozizio osoa e, fiskalarekin lankidetza eukiteko eta dena argitzeko, ez? Hori uhum. da egin behar dena eta hori da egiten ari dana. Zalantza, alderdiaren aldetik. Zalantza zerk sortzen du? E, obra horiek egiteko Eteko e, eskuartean zenukaten dirua, barne ministerioak e, emandako dirua izatea zela. Ezkez dago zalantzarik, maialen, parkatu, uhum. eh? Baina ezkez dago zalantzarik, e, egonda salaketa e, anonimo bat, fiskalari bidalita, uhum fiskalak normalean, normalki hasi du e, ikerketa prebio batzuk egiten. Bai, salaketaren ikerketa, ez du beste ikerketarik zabaldu. Eta aritza, hori bale. da, eta bueno, be, ikusiko dugu ez, baina gure aldetik, e, lasaitasun osoz ikusten dugu hori, nahi dugu fiskalarekin lan egin eta dan argitu, eta ba, datorren asteetan ba, suposatzen dut fiskala zerbait esango du konklusio bezala, ez? Lehenbailen bai lehen esatea, konbeni glitzatea. Hombre, justizian beti lehen lehen egitea gauzak konbeni dira, ez? Hum -hum. Nork jarri du eta hori doi hemen dia, ze susmo daukazuzuk, aipatu aipatzen da, susmorik. araban alderdi barruan izan diren, gora beren ondori izan daitekela. Eh, daukan informazioa, ez horra, hortara... I, bi, biratzen ez, nire ideiak orduan ez daukate ideiarik nork izango gote den. <laughs> Itzegin gine zagoen beste kontu batzuei buruz, e, PES Euskadioko ezkarrak uste du Euskal Autonomia Erkidegoko Herritarrek ez dutela igertzen ekonomiaren obekuntza eta enpleguaren errekuperazia garen datuak txarrak direla urkulu lendakariak obekuntza zitze egiten balin badu ere. Begira, hautezkunde batzuen aurrean zuk eta gauden moduan, Eta gainera, enplegu datuak ez dira ona gure erkidegoan, eta ojala, eh, A, nik espero dut urtearen amaieran onak izatea, hori izango litzateke oberena gure herriaren tzat, eta gure desenpleguan daukagun jendearen tzat, ez. Baina gaur egun, eh, Rajoi eta Urku jaunak hitz egiten ari dira errekuperazio eh, ekonomikoari buruz, eta benetan, hori ez, du, ez da nabaritzen kaleetan, eta prekarietatea da nagusi kontratuetan. Orduan, hori horrela badago, zuk ez daukazu motiborik e, olako aldarrikapenak egiteko, ez? Orduan, nik eskatzen dio dana jaurlaritzari da jarraitzea lan egiten, eta gainera oso gogor. Ze benetan, e, datu makroekonomikoak onak direnez, zuk aprobetsatu behar duzu ola hori, Zure herria momentu ekonomiko hobe batean jartzeko, ez? Hortarako guk sozialistak apostu egindo egin dugu eta gainera egin genituen akordio ezberdinak alderdi jeltzalerekin eta jaularitzarekin bata 2013ko akordioa ekonomia suspertzeko, enplegua sortzeko eta barreta bar eta hori sustatzeko baita ere babestu genuen aurrekontu aurre 2008 ko aurrekontuak eta oraingo honetan 2015ko aurrekontuak lerro zehatzekin enplegua sustatzeko, ez? E, ba, enplegu berriak baita ere, ez bakarrik gure kezka nagusia da, da, alde batetik, etorkizunara begira, esatea eta apostu egitea, hausartak izatea herri honetan, etorkizuna erabazteko, ba, ikerkuntza, e, investigazioa, hori guztia, e, indartu egin behar da herri honetan, eta e, gobernu hau, jaitziera egin du partida horietan, gure garaian, e, gobernu sozialistarekin, guk egon ginen Europako median, ez? eta orain gaude beherago. Eta hori oso... Jaitziera harrizu? zertan egin du ikerketa, eta garapenean diozu, edo enplegu zorrerak egiten ari dan lanetan? Aber gauzak ezberdinak, ezberdinak dira. Ezberdinak dira, horrenatik, horrenatik, eh? Plan ezberdinak dira, naztu egin dut beharra da alde batetik guk eskatzen dugu eta kezkatuta gaude i mm -hmm. investigazioan ez dela hainbeste dirua mm -hmm. ipintzen eta partida hoiek geitxiera nabari bat euki dute eta bestetik enplegua hombre erakundeak ez dute sortzen enplegua bai. baina egia da lagundo al dutela eta ez daisu iruitzen egiten ari da ni enplegua guk indartzeko eh, pasadan urtean oso motelak izan ziren eh, martxan ipintzen Eta hori izan zen nire salaketa nagusiena. Uh -huh. Eta aurten nik nire enpeño nagusiena da, e, ba, bueno, e, bilerak e, e, eukitea e, ba, ia ia hilero, Gobernuarekin martxan ipintzeko ne, lerro guztiak, ez? baina oraindik ez dute ipini e, lerro guztiak martxan, enpleguarik binkulatuta daudenak, esan nahi dut, eta orduan, zuk daukasun egoera hemen euskadin, zuk ezin zera atera olako albisteekin, ez? Mm -hmm. Nik pentsatzen dut edo beintzat zu prudenteagoa izan beharko litzatekeela. <laughs> eh, zu prestaude planto egiteko Jaurlaritza honi em, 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 ematen diozun laguntzarekin, eh, zuk insistitzen duzun lerro hietan nahikoa egiren ez badu? Bueno, nik konfiantza daukat beteko dutela eh, akordatuta mm -hmm. dagoena gaude apirilean eta espero dut dana betetzea, ez? Mm -hmm. Hori Dan, daukadan konfiantza. Baina nik nago, ez bakarrik kontrola egiten ja, e, jaularitzak betetzeko aurre kontuan hau dagoena, baizik eta baita ere, ekimenak mai gainean ipintzen, eta jaularitzari ezigitzen, hainbat eta hainbat e, arlo ezberdinetan gauzak egitea. Ez adostuak daudenak, baina beste gauzak. E, Ikerketa eta garapen ari buruz hitz egin didazu, eta uste dezu e, media horretatik jetxi egin dela Eusko Iaurlaritza eta gehiago egin beharko lukela arlo horretan hain zuzen ere horri tiraka, abiadura hundiko trenaren ez tabai da, e, bueno, Euskal Herrian oso bizia izan dena, e, Espainiako estatuko beste zenbait tokitan ere ikusi dugu, ziudadan zen ezkutik eta baita Partido Popularrakorri horri erantzunez ere. E, hemen ordea, Eusko Jorretzako oso argi dauka, e, proiektu errentagarri bat dela eta aurrera e, eraman behar dela. Partido Sozialistak e, zedatu dauzka errentagarritasun horren inguruan? Bre. Egia da guk e, estrategikoki kokatuta gaude herri bezala, eta beharrezkoa da Abiadura handiko trena bat amaitzea, e, non Paristik Lisbonaraino e, eta emetik pasatzen den tren bat, ez? Nik mm hori -hmm. ikusten dut behar beharrezkoa Ege Atlantikoa eta Ege Mediterraneoa amaitzea, ez? Bueno, Ege Mediterraneoa ia amaituta dago, baina geurea beharrezkoa da. Eta baina egia da, nik uste dut, Espainian garai batean egon dela alako e, abiadura handiko trenaren esplosio bat, ez? Eta daude linea asko eta behar bada ez hain beharrezkoak geurea bezelakoa, ez? Baina geurea benetan beharrezkoa da. Eta gainera, lehiakortasuna ekarriko du gure herrirako. Mm Duan, nik ikusten dut, jarraitzen dut ikusten beharrezkoa bai. Eta e, zentzu horretan errentagarria izango dela pentsatzen duzu? Nik bai, pentsatzen dut, baina ez bakarri pertsonarako, ezke zuk erabili duzu baita ere merkantziak eramateko. Orduan, alde horretatik anzuk errentagarritasun gehiago atera dezakezu hortatik. Mm e, -hmm. garreneko akordi horretan, jasotzen omen da, zuek alderdi sozialistak eta zuk ala diozu, LTH-ren erreforma ere. Eta gomen diot, izan ere Euskal Herri Jeltzaleak egotzi baitizue LTH aldatzeko eginduzuen zuen proposamen horretan kalkulo elektoralaren arabera dizaretela eta ikusten duzuelako bueno, ordezkaritza galdu dezakezuela zenbait erakundetan. Bueno, adierazpen adirazpen oieke egin egin ditu, ez? Eta berak oso ondo daki, ez dela elektorala, zedago akordioan eta akordioa bimila eta mairu urtetik dator. Eta gure kezka nagusiena etortzen da, ba, ikusi dugulako e, jaularitza, ez daukala interes askorik, e, ba, pro proposamen hori egiteko, ez? E, hau da, proposamen erreformatzeko eleteatzea, ez? Orduan, alde horretatikan guk ari gara prestatzen erreforma bat, eramateko legebiltzarrera eta eskua lusatzen dugu gainontzeko alderdi alderdi guztientzat guztiei eh ba eztabaida horretan parte hartzeko eta ba bueno nik uste dut beharrezkoa dela orain momentu honetan e, gure herria berpentsat berpentsatzea ez eta azkenean daukagu legealdi hau eta aprobetxatu egin bar dugu legealdi honetan gaude refleksionatzen bikoiztasunei buruz, autogobernuari buruz, Eta guk beti pentsatu dugu e, LTH-a ez bakarri guk. Gai, gauza pertsona asko pentsatzen dute horrela. LTH diseinatua izan zen Eusko Alderdi Jeltzalearekin eta ez da Alderdi Jeltzale guztia osoa egon zegoen adoz e, lege horrekin. Ez? Eta momentua da, hogeta mar urte gero, ba, analiziz bat egiteko eta e, analiziz hori egin da gero. Horain e, arte, hone izan dela pentsatzen duzu? Ez, ze azkenean amaitu, amaitu gara e, izaten hiru herrialde guztiz ezberdinak eta gauza txar bat gehiago eta da desberdintasun handiekin gure artean. Ez bakarri fiskaltasun artea a, aldetik, baizik eta eskubideen aldetik. Ez, zerbitzu e, sozialak hobeto daude, e, Bizkaian beste kontzeptu guztiz ezberdina daukate zerbitzu sozialei buruz, eta, ba bueno, daude milaka urte atzerantz, na, araba beste modu batean daudago, hau da, zuk iritar ez, ez dira egon behar, hogeta bat garren mendean, ezberdintasunak gure artean, denok herri bereko parte gara, herri bat gara, eta ez hiru herri ez, Mm -hmm. eh, esan dituzu lantzen ari zeratela proiektu hori, baina ja. zehil nagusitan nola ikusten dezuzuk horren eh, bueno, alternatiba izan daiteken proiektu berria? Bueno, ba, alde batetik zuk eh, gure ikuspuntutik ikusten dugu eskumenak argitu egin behar dira. Ta gainera, oportunidade politikoa daukagu ondo egiteko zelage daukagu udallegea. Eta mm -hmm. udallegea baita ere hitz egiten du udalen eskumenei buruz. Orduan, Piesak dira puzle bateko piesak, ez? Orduan, legebiltzarrean e... dezue udalegia eta ze etorkizun ikusten diozu? Bueno, guk zuzenketak ari gara egiten uh -huh. e, eta guretzat garrantzitsua izango litzateke udalege bat eukitea herri honetan. Ze... Bai, hau pentsa zenbat urtetan esan ja. dugun gauza bera. Bai, baina bueno, eh nik uste dut oraingo honetan atara beharko da, ez? Pentsat guk saiatuko gara e, ateratzen eta egingo dugu zuzenketak, kure posizio politikoa baita ere, eramateko lege, udal lege horretara, ze pentsatzen dugu udalak e, adin nagusiak dira, eta behar dute, hau txaukitea, eta diru kontuak oso garrantzitzuak dira argitzea udal legean. Eta orduan, hor eskumenei buruz hitz egingo da, eta baita ere e, lurralde historikoaren legean, ez, orduan alde batetik eskumenak argitu, bestetik... E, finantza kontua oso garrantzitsua da herri honetan, orduan, e, fiskaltasuna berdina eukitea hiru eta hori e, lortzeko legebiltzarraren papera funtzeskoa da eta gainera estatutoa egin zutenak hori dau, zeukaten buruan legebiltzarraren paper nagusia Euskadin, ez? Eta bestetik eta azkenengo zutabe nagusia izango litzateke aportazioaren legea. Hau da, nola kudeatzen dira nola banatzen dira e, diruak eskumenak mantentzeko, ez? Momentu honetan kudeatzen dira finantza kontseiluan. Uh -huh. Baina guk nahi dugu e, paper bat ematea legebiltzarri hori erabakiteko. Azken finean legebiltzarrean denok gaude, hiru lurraldeko e, pertsonak, ez? Eta orain momentu honetan ez daukagu aukera hortaz ez da bai datzeko. Bakarrik poskatzea, edo bai edo ez, edo, au, edo aurka edo alde. Baina guk nahi dugu hori aldatu eta nola bait e, argitu eta modernizatu eta... Eta uste dut e, obea izango dela. Eta emango dezu elegibiltzarrera diozu. Bai. <laughs> e esan dut Josep Agibarrek esan e, zuela, zuek ordezkaritza galtzeko beldurra dezuela. Inkestak badaude, inkesta asko daude, e, batzuk esaten dizue, batzuk esaten dute zuek ordezkaritza galduko dezuela datozen hauteskundeetan. Nola e, ari zera kudeatzen inkesta hauek esaten dutena, zuk daukazu informazioa, uste dezuna. Ba mundu bat da inkesten mundua, ez? Bai. Eta gainera azken hilabetetan inkestak e izaten dira ba, albisten e, lerro nagusia batzutan, ez? Ba, begira, e, ez nautek eskatzen asko inkestak, ez? E, egia dea, da e, argazkiak direla, momentu politiko baten argazkiak, iritarren azerre baten argazkiak, e, baina soziologoak eta espertoak esaten dute momentu honetan oso zaila dela benetako azterketa eta konklusioak probetxagarriak ateratzea inkestetik, ez? Tendentzia guretzat ona da, eta gainera alderdi sozialista beti e, irabazten du inkestei, ez? Horrein uh -huh. dela gutzi eukidugu Andaluziako kasua, Eta horrela izango da e, urrengo hautezkundetan, nik konbentzitutan nago, Espainia maian irabaziko dugula erkidegoak, errekuperatu egingo dugula hiriburuak eta alderdi sozialistaren eh, posizio politikoa eh, askoz ere handiagoa eta hobeagoa izango da, eta Pedro Sánchez, Sánchez e, eh, urbilago egongo da Monkloatik. E, Andaluziari begiratu diozu, Andaluziari begiratuta e, eh, ez dakit kezkatzen zintun Podemosek edo ez, orain zenek kezkatzen zaitu gehiago Podemosek, Ziutadansek, danek? Begira, ez que gu kara oso alderdi zaharra. Egun da, hogeita marpiko e, urte ditugu eta egoera oso ezberdinetan, ezberdinetan egon gara eta oso zaietan. Eta ez dira momentu politiko errezak, nik uste dut inorentzat, ez? E, gizartea aldatu da asko, eta politika gintza aldatu egin behar da, eta politika egiten dugunok baita ere aldatu egin bar dugu eta moldatu egin bar gara, ez? Eta hiritarrek askoz ere exigenteagoak dira eta nikuz dut hori ona dala, ez? Eta gardentasuna etorri daia geratzeko erakundetara. Orduan, gu gure programa daukagu. E, nik naiz, e, edo nire erronka, edo nire helburua idazkari nagusi bezala da berriztea alderti sozialista. Berriztea barrutik, baina berriztea baita ere diskurtsoa, proposamenak, eta bar. Orain, adibidez, daukagu gure iru autagai foru aldundietarako berriak dira. Gure iriburuetarako autagaiak baita ere berriak dira. Euneko larogei, bai, euneko larogeiko larogeia e, autagaietan e, berriak dira udaletzetan. Orduan, esforzoa bat egin dugu e, berrizteko eta, bueno, uste dugu iritarrak ulertuko dutela eta pentsatzen dugu gure eskeintza politika hurrengo urrengo hauteskundetarako ba atraktiboa izango dela hiritarrentzat. Azken finean gu proposamenak oso zehatzak egiten ditugu problemak e, soluzionatzeko eta bestetik aurpegia ematen dugu eta ez gara kamuflatzen beste sigletan edo gure siglekin goaz, aurpegia ematen dugu, proposemenak argiak egiten ditugu, eta ez badira guztatzen, ba ez dute boskatzen, eta guztatzen badira, ba bueno, ongiet horriak ez. Alderdi politikoa itzaizu asko guztatzen itzegitea ondoren babestu ditzakezuen, o babestu zaitzaketen alderdi ez, e, bueno, hori hauteskunde osterako guztetzen baina alderdi sozialistak badauka, e, bueno, zapalduko ez duen marrarik, e, argi e, daukan ukatuko duen aliantzarik, edo ez dauka marra gorririk eta danekin lanerako prezaudete. Guk ez, ez dugu egiten apargei politikorik e, e, inolako alderdiri, ez? Baina egia da guretzat ez da norekin egiten duzun e, akordioa, baizik eta zeri buruz akordatzen duzu, ez? Zertan dago, e, zeri zer buruz egiten duzu akordioa, ez? ez azken finean guretzat e, oso garrantzitsua da zer e, daukasun edo zer, zer daukan beste alderdiak edo edo alderdia buruan egiteko lau urteetan, ez? Eta nik uste dut momentu kritiko baten gaude, eta gure erronka edo gure helburu nagusiak eta gure kezkak eta gure politika gintza doa enplegua sortzeko ekonomia da nagusiena mm -hmm. eta e, babes soziala, ez? Inork ez geratzea bidean krisiaren efektuengatik, ez? Eta hori udaletzetan eta foru aldundietan. Hori izango dira gure baldintzak, ez? Eta mm -hmm. Hori horrela hotzean esan da, badiru Partido populararekin ezin dezula ezer akordatu. Besteak beste, bueno, esan ere esan dezue, ba, lan merkatuaren erreformaren legea aldatu egingo lukeela Pedro Sánchezek agintira iritsiko balitz, eta bat. Be, alderdi popularra, e, gugara alderdi popularren alternatiba bezala agertzen gara, ez? Eta... Ez, ez, dugu ikusten gizartea modu berdinean eta behintzat baldintza ekonomikotik, ez. gaur bertan esan duzu, Partido Sozialistak autonomia gehiagoren apustua, aldeko apustua egiten duela Euskadirako ez independentzia, ez erabakitzeko eskubidea zaritzea ere autonomia gehiago. Autonomia gehiago behar da. Bueno, nik uste dute badakizuen moduan guk proposatzen dugula eh erreforma federal bat Espainiako konstituzioan De. eta hortik eh hartzen baduzu konstituzio berri bat federala dena eskumenekin argi, argituta eskumenen aldetik argituta Senadu kamara territorial bat bezala badaukagu eta hainbat eta hainbat gauza eguneratuak eta eta ba bueno nik usteo, sakonduak ba, e, guk egin dezakegu e, erkidegonetan erkidego honetan autonomia estatuto berri bat autogobernuaren sakon, sakontze batekin, ez? Uh -huh. eguneratu alde batetik ze gure estatutoa da geratzen den bakarra erreformatu barik eta beharrezkoa da erreformatzea eta bestetik e, erreforma federal bat badago eginda lehenago bazuk lege potente bat egin dezakezu, ez? Eh? bakitzeko eskubidearen inguruan esan izan duzu orain baino lehenago, bueno, zuko ez ezula horren inguruko beharrik ikusten eta ez zula ez ezula ikusten hor herritarrek inolako beharrik dutenik edo beharrik erakusten dutenik horren inguruan. Etzinak ezinuke apustu bat egingo Eskoziak egin duen moduko galdaketa e, baten alde, bueno, herri honetako sektore batek galdaketa hori edo erabakitzeko eskubide hori aldarrikatzen duela ikusita. Begira Maialen nik beti proposamenak egin egingo ditut elkar bizitzarako. Beti eta positiboak eta ez proposamen bat sakabanatzeko gizarte bat. Eta nik ezagutzen dut oso ondo Katalunia eta azken hamarkadan da honetan, ikusi ditudan aldaketak gizarte hartan ez ditut nahi nire herriaren txat benetan. Ikusi dut nola bilakatu da, e, ba bueno, kuadrietan ez dira hitz egiten gai batzuei buruz, familiak baita ere ez dute hitz egiten, gainera azerratu egiten dira, e, klima politikoak kalean ez da bat ere ona, eta txarrena, ez, dira, ez daude zentratuta garrantzitsuak diren gaietan eta da, momentu honetan Katalunian itxelesko murrizketak egon dira eta inork ez dago edo behintzat buruzagiak eta generalitatean daudenak ez daude hortan, eh? daude beste gauza batzuetan daude, ba, bueno, independentziareko bidean, eta bar, eta bar. Eta berdin, jasotzen da, urku lendakariarekin, lengogunean berak, esan zuen e, ba, ekonomia oso ondo doa, eta hobeto joango da, eta maituko dugurtea, pilo lanekin, oso ondo. Baina, baita ere, esan zuen hauteskundeak pasata gero nik dedikatuko naiz eh, estatu juridiko berrira ba bueno hori bada lehentasuna gobernuaren lehentasuna da keskatzeko ez momentu honetan nik, uste dut, pen, nik pentsatzen dut gobernuaren lehentasuna izan behar da lehenengo ekonomia eta enplegua eta babes soziala ematea eta gero nahi badu bere ideia politikoak eta ustezu alde batera utziko duela enpleguaren kontua ba zure burua ez badaukazu denbora guztian hortan eta ez baduzu sirikatzen zure zailburuak e, ziur egon ez dutela beteko epeak mm -hmm. ziur egon bihar okerrespandin banago estatus, estatusaren inguruko edo edo em, lantalde horretan lehen lendakari hoia izango da ezta bai le, lendakari guztiak pasatu dira ba, eh? baina era oso interesgarria da lendakaria mm hortik -hmm. pas, pasatzea ez euren esperientzia, euren ikuspuntuan nek nahi, eta nahiz eta ikuspuntu politiko ezberdinak ukitea, eurak egon dira kudeatzen jaurlaritza eta lidergoan, ez? Eta euren ikuspunta beti oso balio, uh -huh. balio txoa da. Uste dezu maitzak emango dituela lantalde horrek? Bueno, guk eh, adostu genuen eh, lantalde hori EAJ-arekin eh, autogobernuaren azterketa bat egiteko, ikusteko ze gauzak egin diren ondo eta ze gauzak egin diren txarto, nola edo nondik hobetu leikela autogobernua eta konklusio batzuk e, lortzeko, ez, diktamen baten bidez. Hortarako guk e, boskatu genuen lantalde hori. E, beste gauza bat nahi badute jarlaritzatik edo EAJ-tik, ba, esan beharko dute, ez? Nik ez naiz e, sartuko olako E, proiektu sosketa batean, ez? Edo ideia karrusel batean, ez? Edo on, jauraritzak ez du eserrezaten, eta nahi du gainantzeko alderdiak, hor, ibiltzea, biribilketa egiten e, proiektu politiko ezberdinekin. Hau da, euren, ekim, euren borondate politikoa bada, eta euren hauteskundetarako programara agertzen bada, eta badaukate, eurak, baldin badaukate, proposamen bat, ba, eraman desatela lege Baina ponentzia da, azterketa bat egiteko eta diktamen batekin amaitzeko, kitxo. Eta baketa elkarbizitza elkar bizitza ponentzia zer esaten didezu? Ba, beti bezala, maialen. E... Dago minimo oso minimo bat, eta berdin da zehitzekin esaten duzun, gauza da zer dagoen atzean, ez? Orduan, onartzen ez den bitartean e, minimo hori, ba, guk ez gara joango. Baina, hori ez du esan nahi, ez, der, ez direla gauzak egiten lege biltzarrean, nik uste dut lege honetan, orain dela gutxi, aprobatu eginda, oroi institutuaren mm. legea, eta nik uste dut hori lege garrantzitsua, garrantzitsu bat izango dela, institutua martxan ipiniko da, eta, bueno, hortik politika interesanteak atera daitezke, ez? Orduan, mm. bueno, guk itxaron dugu eta presgaude gaude itxaroteko eskera bertzaleari pausoak emateko. Enau? Baina ez, ez dugula egingo dira atzera pausoak eman. Ez dezu, uste eman dituenik e, eh, lege aldionetan adibidez, pausoren batea rekonozitzen diozu edo ez? Ba, lege aldionetan ez. Ez zaitu eman dituenik. E, em, hau dituzu Euskararen inguruan naritu azkeneko aldian, edo jemen Andrea, em, ez dakite eh, esan dako guztiak berretxiko zen eituzkeen, e, iruditzen balen bazaizu, hasi gaitezke, bueno, Euskal Herria Bilduk egindako proposamendaren aurrean, e, bueno, zuk Euskal Herria Bilduri egotzitakoa, ez, tali izbanismo egiten zutela egotzi zenien, eta Euskal Herria Bilduk ere erantzun zizun esanaz, bera bueno, hien proposamena zuketzen duela ondo irakurri, eta iruditzen zitzaiela, ba, bueno, pixka bat, e, euren aurka egiteko erabilizen duela. Ez, hori ez da egia eta badaki izazi jaunak hori. Ez dela horrela, ez? guk ez dugu uste euskera behar dutena dutela e, e, multa jarri edo inposaketarekin ibili. Nik uste dut e, lortu duguna gaur egune eraino asko da, gehiago lortuko dugu urrengo urteetan, ziur nago, baina ez inposaketarekin eta ez e, santzio ekonomikoarekin. Gainera, gauza bat da e, eremu publikoa eta beste gauza bat da eremu pribatua, ez? Eta zuk eremu pribatuan ezin diezu e, inolako baldintzak jarri, ez? Alde horretatik kan ze zu merkatari bat bazara eta komertzio bat badaukazu eta jendea sartzen bazaizu euskeraz hitz egiten eta euskeraz eta erosten badute, hombre, nik ziur nago ipiniko dozula norbaitek euskeraz hitz egiten atenditzeko. Hori ziur nago. Edozen kasutan, eh gaur Eusko ja, la, Jaurlaritzak berak esan du, bueno, ez duela honzat e, eman euskal herria bilduren proposamen hori, baina onartu du eh oraindik ere e, euskaraz bizi nahi duten e, kontsumitzaile hoien eskubideak oso oso urruti daudela egoera idealetik. Ba, claro, a, eta ados ados gaude. Uh -huh. Egia da, baina bueno, eh zu pentsatasunola sagoen sosiolinguintikoki herri hau Mila dira atziron, da emeretzian demagun, eta nola gaude gaur, ez? Belaunaldi gehiago daude elebidunak, pilo jende e, ikasi du euskaltegietan euskara, eta e, dago, ba bueno, orain eunekoa da galanta ez, euskaldunena. euskaldunena. Edo zen kasutan, izkuntza ofiziala da batzurentzat eta beste hentzat ere bai, euskaraz bizi nahi duten entzat ere bai. Bai eta zen neurri hartuko zen dituzkezuk, bueno, egoera hori azkarrago em, egokitzeko euskeraz bizi nahi duten entzat. Ba, laguntza ekonomikoak ipini, edo badaude beste neurri batzuk, ez? Sariak ipini, guk, gure garaian e, izkuntza politiko saietik egin ziren ekimen batzuk, e, eh, ba, bueno, komerziantei eh, laguntzeko eta baita ere nolabait bultzatzeko, pausoak emateko, animatzeko, balioan jartzen zen euren ekimenak, euren aurrera pausoak, euskeraren aldetik, hainbat eta hainbat gauza. Baina nik uste dut, euskera ez duela merezi olako e, eh, mezklarik, ez? Nik uste dut, ez, ezin dugula izunekin lotu ez e da ere ez. Edo zen kasutan beste estatu batzutan eta beste hizkuntza batzukin izunak erera ibiltzen dira, ez da hau e, Euskararekin gertatzen den kasu esklusibo bat. Baina hori nahi dugu gure herriaren txat, izuna jarritzea. Gainera, pentsa esazugu gara, Europan, herri bakarra, non e, lengua minoritario bat, hezkuntza sisteman izka, i, i, ikasten da, gustia gustientzat, ez? Uh -huh. Hori da kasu benetan berezia Europan, ez? Eta inork gainera hemen Euskadi naiz eta indarkeria euki, naiz eta euskera politikoki erabili eh, urte askotan, ez da egon inoiz inolako iskanbilari, euskerari erdaldunen aldetik, euskerari buruz. Men, oso pasifikoa joan da beti gaia, Edoselka eta kasutan, e Galizian baino gehiago, mm -hmm. eta Katalunian baino gehiago. Eta Euskadin dena egon da oso oso ondo eraman da. Euskera e politikoki erabili izango gozuten batzuk, beste batzuk ez? Klaro, bai, bai, noski. Uh -huh. Eta esan duzu, batzuk e, mm, bueno, ez dutela inoiz e, arazori jarri egoera honen aurrean, baina Euskaraz bizi nahi izan dutenek izan dutenak ere, zuke eh, azken egin zenituna dira ezpenetan esan zen noen, Euskara ikasi duten asko, zelako eskuzabaltasuna izan duten hori egiterakoan ez, baina Euskaldun asko ere eskuzabalak izan dira beraien eh, bueno, pazientziarekin dela baita esateko. Bai, baina bueno, baita ere, zuk pentsa behar duzu, e, Euskadi ez dela bakarrik e, esan dudan moduan soziolinguistikoki, oso, es, oso anitzakarela ez, eta naiz eta Euskara jakin, lurraldeak oso ezberdinak dira, ez da berdin Bizkaia, Gipuzkoa edo Araba. Ez da, guztiz ezberdinak gara, ez? Bai, ne hartu beharko ditugu Bizkaia eta Arabarako, ez? I, bultzatzeko euskera eta... Bultzatzen ari gara, ez? Eta lortzeko... Nik uste dote... E, azken hogei urteetan, gauzak aldatu dira asko. Nik ikasi nuen ikastola batean eta nire liburuak erdera zeuden. orain nik uste dote gauzak Begira aldatu diren, ez? Daukagu, telebista bat, Unibertsitatea Euskeraz, hainbat eta hainbat gauza, ez? Eta hainbat eta hainbat pilo jende, milaka jende, euskera dakitenak. Ezke, gauza... Berazuk, balantzea bai korra egiten duzu? Hombre, bai. <laughs> bai, ni bai korra egiten dut. Ezke, ezin da eh, eskorre egin. Ez dut ikusten horrela. Iduia mendia, gaur Espainiako Kongresuan eh, abortuaren eh, legearen erreforma honartu dute. Bide bat ezazango dizut Pedro Sánchez nastu egin dela. Hori, jasoleik elege biltzar batean, gure <laughs> eskola elege biltzarrean eukidogu pilo kasu hor, horrela. E, Dozen kasutan, hemenik aurrera, Masaia batzpi urteko e, Andreek, bere gurasoen zuen, baimena beharko dute abortatzeko. E, Hori da nola baite bueno, ba, ikurra edo, baina horren atzean beste zerbait ikusten dezuzuk, beste pixu bat daukala erreforma honek ikusten duzu? Bueno, nik uste dala da estrategia elektoral bat alderdi popularren aldetik, ez? Lehenengo kajoian sartu zuten lehenengo momentuan erreforma, gero atera dute puntu hau, eh, amasei urteko neskarena, baina benetan eh, eh, egingo dugu eh, favore oso txarra bat, eh, ba ez dakit laureun edo bosteun, emakumei urtero, ez, eta gainera oso bakarteak sentituko dira eta ez dute ezingo dute euren eskubidea e, aurrera eraman, ez? Eskubidea esan duzu zuretzat eskubidea bada. Bai. Bai. Horrerare bai, bai. eztabai da baitago bai, eskubidea da edo ez tan. Bueno, baina niretzat e, eskubide bat bezala ikusten dut eta pentsatzen dut gainera e, ez dugula ez erronik e, egiten ez da bai da hauekin, ez, eta aldaketa legal honekin. Saioaren <laughs> e, aseran e, jakin dugu, e, Kuba terrorismoa laguntzen duten entzerren datik ateratzeko argi berdea eman duela Obama, zehiru itzen zaizu mendi Andrea gaurkoa maitzeko. Bueno, ba, Obama dabil bere azkenengo legealdian eta historiara pasatu nahi du Ba bueno, beste gaie ezberdinekin ez bakarrik lehenengo afroamerikano bezala e, White Houseean ez? Egon zelako. Edo zen kasutan egoki iruditzen zaizu neurri hau? Bai, noski, eta baina beste batzuk etorriko dira, ez? E, nik uste dute hori da protokolizatuta da dagoen e, pauso bat ziur etorriko dira gehiago kubarentzat. <laughs> Idu mendia, mil esker gurekin izateagatik, etorri laizter, laizterrago. Oh. Bueno, su gombidatu <laughs> eta etorriko anaz. <laughs> e, autoskunde kampaina gertukoan jarraituko dugu, alderdi sozialistaren joan etorria, eta autoskunde ostean gertatu dena ere bai, gaur esan dituzunak kontuan izan da, mil esker gurekin izateagatik. Zuri benetan. Eta beste bat arte. Eh? Agur. E, Pilar Kaltza da gabon, ongi etorri. Ezkerrik asko. Ongi? Osondo. Osongi, eider De, alkorta gabon, ongi etorri, eh? Etz